Iker Dorrosoro, Euskalduna futboltaldeko entrenatzailea, bueno, 10 minutu bukatu dela partidua, garaipena 3-2 gure txokoaren aurka eta joera. Lortu dezuela azkenean. Bueno, azkenean sari potolua lortu dugu, egia esan. Urte guztian eta 2 urteetan, azkenean 2 urteetan egin dugun lana, jokalariak izan duten implikazioa eta azkenean, bain da disfrutatzeko, azkenean lanak garbi dago bere saria izan dula, ez? Larri bilizate galare, 3-2, ez dakit urduritasunak eta hortxe garaipena eskutan eukitzeak eta... Zaila da horloko partiduak ere jolastia, gestionatzea, aurretikan hasi gea, berdin digute, garrantzitsu izan da atsedenaldia berriro aurretikan jartzea, eta gero, bigarrengo zatian 3-1 jarri gea, baina badakizu bukera arte jarraitu behar dela, 80. minutuan sartu digute gola, beraie jokalari aurrean ere jokalari fuerteak eta partido gogorra planteatu digute eta azkenean zuk esan dezun bezala, ez da erreixa partido beki ere irabaztea, jende asko zegoen eta azkenean sari potoloa, ez? Oso liga regularra, oso regularra, Indezu oin arte ez dakit, betxatzen de jokalariekin oso arroza dela. Eman duten errendemintuekin da. Lehen urtean demoraldi oso nahi genuen eta 75 puntukin 3. postu hori lortu genuen, gertu hon ginen eta hasi ginenean abuztuan esate genien iritsi behar ginela hobetzera 75 puntu horiek eta momentu honetan 3 partido faltan. 75 puntu horiek hobetzea, 71 puntu zuk esan dezun bezala, 71 puntu ateratzeko. 81 puntu jokoan izan dienenen arte, egia esan, hor daude zenbakiak, ez? 23 partidu irabazi ditugu, 27tik, eta, bi berdindu eta 2 porrot bakarrik, ez? Orduan, garaipen asko dira, eta horren beste garaipen lortzeko, egia da, taldeak oso regularra ondala, ez dula faiatu urte guztian, eta egia esan, zoriontzeko, jokalariei zoriondu behar dugu. 3 partidu batzen dira, ez dakiz zenbat aldengo dian 3 partidu faltan, iotzeko modun daudenik. Hori ere komentatu genuen atzo, zaila dela garai honetan, lortzea, eta lehenengo aukera genuen, lortu dugu, gaina lehenengoan afizioarekin, etxean, beraiek erori nahi zuten, lehenengo astean Irunen irabazteak ematen zigun aukera, gaur lortzeko igoera eta txapeldun izatea eta jokalariak egia esan hori nahi zuten eta oso polita, sortu den giroa oso polita, umeak ere hemen izan ditugu, futbol eskolako umeak, ekipo txikietako umeak ere hemen egon dian, eskan mutil guztiak eta oso oroitzapen nik uste polita denontzako, bai jokalarientzako, bai klubarentzako eta baita ere, ume horientzako. Umeak eta zaletuek ere izugarri ondo erantzun dutela gaur, Bai, gaur izan da, horregatik ez da errexare jokal baino taldean lasai ikusi dut, futbolean, eta adibide hor dago, futbolean ere ondo jolastu dugu, momentu atzutan gol ikusgarriak izan du dira, lehenengoa gutxienez kriston jokaldu izan da, eta zentzu horretan, zaila da, baina egia dare bai, 14. partidu irabazi egula etxean, 14tik 14, eta hor dago, etxeko partiduetan nagusitasun hori lortu dugu, egia da etxetikan bore bai ondo gabiltzala ez, baina etxean denak irabaztea, hor dakagu erronkare bai, geratzen zegoen bakar hori bai saiatu behar dugu etxean irabazten, eta gero, finala prestatu ez. Eta gaur, espatu beharko zuen, larun bata da, bilar jai. Itxura guztia daka, gaur, gaua luzia izango gala ez, eta parranda luzia izango gala, eta batez ere, bakoitzak disfrutatu izala ahalik eta ondoen, eta batez ere jokalaria, urte guztian exigentzia handia, asko eskatu jo, konpromisua, eta lan asko indute, eta gaur merezitako, garaipen hau, eta zuk esan dezun bezala, parranda indezatela gaur, lasai asko. Zorionak, tokatzen zuen partetik, eta ondo pasa gaurkoa. Eskerrik asko.